Bueno, eta Open Akademiaren izaera, filosofia zer izango litzateken, gizartera hurbiltzea. Eta hori da Agirre Lehendakaria Zenterretik ekimen honekin martxan jarri nahi dena. Gizartearekin eztabaidatu, gizartean eztabaidatu, euskal gizartearen etorkizuneko erronken inguruan, eta beti pentsatuz horren giltza kultura dela, hortik gaurko ekitaldi honen izenburua. Lehendabiziko saio honetan hemen dauzkazuen 4 hizlari hauek izango dira, esan zaie 19 minutuko hitzaldiak egiteko, ikusiko dugu, horretara errenditzen diren ala ez, baina ideia hori da, 20 minutu zazpiko hitzaldiak egitea. Eta, bueno, horretan saiatuko gara, eta gero, importantea beste kontu bat, behin hemen dauzkagun hizlari hauek euren hitzaldi egiten dutenean, zuen ekarpenak izango lirateke. Publikoak parte hartzea da gaurko ekitaldiaren beste helburuetako bat, horixe izan nahi duelako Open Akademia honek. Eta bueno, gehiago luzatu gabe, lehendabiziko hizlariari hitza emango diogu, Juan Jose Ibarretxe jaunari, aski ezaguna, baina bueno, zertzela da pare bat emango dizkizuet bere biografiaz, Laudion 1957an jaioa, lehendakaria eta gaur egun, aipatu dugun, Agirre Lehendakaria Zentroko zuzendaria. Eta zentro hori da Euskal Herriko Unibertsitatearen baitan kokatua, helburua euskal transformazioa ahalbidetu duten erabaki estrategikoak aztertu eta mundura proiektatzea, eta hortxe ari da lanean Ibarretxe jauna, eta bere ikerketa ildoa esango genuke euskal kasuari buruzkoa dela, printzipio etiko, demokratiko eta gizagarapen jasangarrian oinarrituta, modelo demokratiko baterantz. Nahi duzunean, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno. Entzuten da lehenengo eta behin, ondo? Bueno, bai. Etorritako guzti hoi hemen zandetenok, kanpoan zaudetenoi, benetan bezarka dondi bat, hizlariok. Bueno, bakizu, estreno gunean beti urduri, eta izan ere hau izango da esperientzia piloto, programa piloto edo, ekitaldi aurkezteko datozen 3 urteetarako daukagun programa datorren astean izango baita, Bilbon izango baita, eta Open Akademia ere, formalki, ofizialki, han aurkeztuko dugu, osea, hau da primizia bat guri artean, txekeo txiki bat eiteko. Eta zentzu horretan, ez tekit, kendu itxakigu argi horiek, ikusteko, porque izangoa pelikula moduan, porque nire dagokit bat zere, markoa ipintzea, ez da? Gero beste hizlari batzuk itxeiteko, eta gero solasaldi bat eukitzeko geure artean. Bueno, nik ipini dut tituloa, ez da, The Case the Key, kultura klabea dela, nik uste dut hori izango baita, batez ere etorkizuna, eta etorkizunari buruzko eztabaida geure kulturari buruz izango baita. Kultura ez da espresion kulturala bakarrik, baizik eta narratiba, baloreak eta gauzoiek oso importanteak diela giza garapen iraunkorra lortzeko gizarte batean. Bueno, mundua, zer da mundua? Hemen duzue, mundua, daukagun mundua, nahiko tristia ez da? Kamioi horretan gertatu zena. Eta azken argazkia, hau da mundua. Eta mundu honetan galdera da, zer gertatzen ari da? Ke ez da pasando? Zer gertatzen ari da? Eta bakizu bizitzan, osasun munduan gertatzen den modun, diagnostikorik ez, nola aplikatzeko terapia? Hori gertatzen zaigu, ekonomia mundun, gizarte mundun, politika mundun. Ez dakigu gertatzen dena zer dela. Eta zentzu horretan nik uste dut hori dela humiltasun osoz egin behar dugun galdera. Hortik aurrera, krisis ekonomikari buruz hitz egiten dugunean argi dago zer den krisis ekonomikoa. Patrikan, eukiten ez badugu ezer, hemen buruan ez daukagu ezer. Hori da, eta konturatzen gara, eta desagertzen bada tokian tokiko kultura, herri hori, regio hori, nazio hori, estatu hori berdin dit, desagertzen da. Agendan ez da gertzen. Eta zentzu horretan hori da galdera.
krisis ez dela ekonomikoa edo soziala edo kulturala baizik eta krisis etikoa. Eta Ortega y Gassetek esaten zuena ez da, no sabemos lo que nos pasa y eso es precisamente lo que nos pasa. Zer egiten ari gara zentro honetatik, bueno, pentsamende honen kontra joateko. Eta horretarako, bere garaian sortu genuen Agirre lehendakari izan dut. Ni egonaz duetan, bi unibertsitate horietan, han aurkeztu nun ikerketa proiektu bat, Baskeizi buruz, Baskeiz, kaso basko, euskal kasuari buruz, batez ere ikerketa egiteko euskal kasuari buruz, baina helburua zein da? Bueno, pues nire bizitzan eukidudan helburu bakarra, lehenengo arlo ekonomikoan, arlo pribatuan, gero arlo politikoan, oain akademian, baina helburu berberarekin, geure herria, Euskadi, Euskal Herria, Baskonian niretzat berdin dit, munduko plazan kokatzea. Munduko agendan kokatzea. Geure kultura, euskal kultura, geure hizkuntza, euskara munduko plazan kokatzea. Nik uste dut hori dela gauzarik garrantzitsuena, gero ekonomikoki eta sozialki posiblea izateko gizagarapen iraunkorrak gure gizartean. Han dugu, momentu honetan, akademia horiekin, Kolumbiako Unibertsitatean New Yorken, George Mason Unibertsitatean Washingtonen, 3 ikerketa programa. Gero Europan, badauzkagu aliatu batzuk, Ulsterreko Unibertsitatea, Zagrebeko Unibertsitatea, oain daukagu gauza batzuk egiteko London School of Economics Unibertsitate horiekin, dauzkagu momentu honetan 2 ikerketa programa. Gero, hasten ari gera lana, 2 programa, ikerketa programa Latinoameriketan. Ketxuaren errekuperazioarekin, amen, eta beste alde batetik MIGE, Mexikon, Universidad Indigena batian, MIGE hizkuntza errekuperatzeko. Gero Afrikan, gero Asian ere, joango gara datorren urtean batez ere gauza berberarekin. Daukagu eskaera bat, egin da Okinawako unibertsitateak eskatu zigun gauza bera egiteko. Euskararen ereduarekin ikerketa programa bat jarraitzeko eta egiteko non eta Asian. Azken batean, zein da helburua diagnostiko bat eukitzeko munduari begira egotea, Euskadi ikusteko. Eta beste alde batetik, zentro honen bidez, gaur egiten ari garena mundua ikustia. Alde batetik eta beste aldetik diagnostiko bat eukitzeko. Eta klarua euki behar dugu ia zer den hori, nola kokatzen da, porque batzutan hitz egiten dugu kulturei buruz, konfrontazio giza edo bakizu paradigma, antxineko paradigma, lo globala nula lo lokal. Oain dela 20 urte, oain alderantziz da, lo lokal mueve el mundo. Nola ikusten dugu gure kultura koexistitzen beste kultura batzukin, ez konfrontatzen. Zentroretan hemen duzue adibide erreal bat, jakiteko ia zer den, geure arbazuek esaten zutena ez da, txapela burun eta ibili mundun. Bestera, batera esan da begira, hemen duzue Ginebran, eta Ginebran duzue hemen laboratorio de partículas. Hemen duzue la máquina, bakizu sala de máquinas delako horretan, eta hemen duzue pertsona bat lan egiten, ordenador batekin, han ikusiko zue postit bat, eta bakizu, esaten duna postik horrek, 10 deitzu. Bueno, hau da, munduko plazan geure kultura kokatzea, geure herria kokatzea, egin behar duguna, hoi da, pazifikoki, lasaitasun osoz, baina pixkenaka munduko agendan agertzea. Hortik aurrera, geure helburua, azken 3 urte hauetan, betetzen ari garelako lehenengo etapa, 3 urteko etapa, izan da, nazioarteko mundun aurkestea euskal kasua, eta batez ere 2 kontzeptuekin. Alde batetik kontzepturik zaharrena, herria, horren barrun, geure herria, Euskal Herria, bezarkatzen kontzeptu berri bati. Giza garapen iraunkorra. Ez bakarrik agenda ekonomikoa, baizik eta agenda sozial eta kulturala, gehi agenda medioambientala. Izan da, de Baskeiz hori ikerketa egindako, nik zuzendutako ikerketa hori, base intelektuala, behin sartuta Euskal Herriko Unibertsitatea, 2013 urtean, oain dela 2 urte,
gaude ja hirugarren urtean, lana kreatu egin zuen, osatu egin genuen, Agirre lehendakaria zender. Zer ikasi dugu azken 3 urte hauetan? Ez bakarrik euskaldunok, baizik eta akademia horietan, gizarte global batean erantzuna lokala izan behar dela. Eta guk aportatzen ez badugu eure bidea propioa eta desberdina izan behar dela, desagertuko gorala. Munduko agendan ez gara agertuko. Ez gara agertuko. Zentzorretan argi euki behar dugu. Hori da, segura eski ondori horik handiena, erantzun lokala, eraiki behar dugu. Hemendik, gure artean, eta zentzorretan zein da gure ustez formula hori gauzatzeko, hemen dago, I+D+I, bakizu, investigazion, ikerketa, garapena, innovazioa, gehi, kultura. Kultura izan da, gakoa. Zuk ikasi dezakezu, beste esperientzia batzukin munduan zehar, lehenengo 3 parametro hoiei buruz, eta Massachusettsea igual joan zaitezke ikusteko ACE programa ederra, hemen innovazioari daukionez, teknologiari daukionez, ez dakiz zer patatin eta patatan, baina bizitzan errezetarik ez. Eta egokitzen ez baduzu programa horiek, zuk aportatzen ez baduzu, zure kultura inglesez esaten dena, doesn't work, de polinomio. Da, imposiblea da gauzatea, ez dagolako errezetarik. Zuk aportatu egin behar duzu zure kultura, arrakasta izateko. Gizarte global batean kuriosoki, kontradiktorio, naiz eta kontradiktorio izan, bide bakarra dela, bide propioa, erantzun propioa ematea. Hortik horrea, the key is the key, inglesez, kultura, da klabea. Hortik horrea, baina hori pentsatzen dugu guk, ez, begira, hemen dago, beste agentzia nazioarteko agentzia batzuk esaten duna, hemen duzu, onuk esan dakoa, bera da Helen Clark, izan zen New Zealand, Nueva Zelandan izan zen presidenta, 10 urte zen herrita, beak oain, ONUn dau programa de desarrollo, zuzendaria da programa de desarrollo, eta berak esaten du, eta itzulpena egingo dut, la cultura es un aspecto vital en el desarrollo humano para vivir las vidas de manera que éstas merezcan la pena. La gente tiene que tener libertad para elegir su identidad y, por lo tanto, para definir quiénes son. Zer da hori? Guk egin behar duguna? Eta guain arte ez du egin, baina egin behar dugu. Geure leku propioa eukitzeko etorkizunean mundun. Hortik aurrera, hemen duzue geure programa, datozen 3 urtei begira, the case the key. Lehenengoa da ikerketa. Gu jakin badakigu, ikasi dugu, azken 3 urteetan, kultura izan dela klabea, geure transformazio sozioekonomiko eta politiko egitzeko oain arte, egindako lana azaltzeko kultura izan dela klabea. Hemendik aurrera jarraituko dugu ikerketa honekin, lehenengo fasearekin jarraituko dugu Young Foundation fundazioarekin, batez ere narratiba eta baloreak definitzeko, geure kasuan, Euskal Herrien, hemen. Gero, bigarren fasea egingo dugu Kolumbian bertan, batez ere neurtzeko, hori neurtzeko, bakizu, neurtzen ez dena ez dela hobetzen, guain ez da hori bakarrik, baizik eta neurtzen ez dena ez dela agertzen agendan. Zergatik ez da agertzen agendan kultura, ez duelako neurtzen. Neurtu egin behar dugu, egingo dugu hori, Kolumbiako Unibertsitatearekin, eta 3. fasea izangoa, London School of Economics, eta hori izangoa edatzea. Geure eredua, euskal eredua, beste leku batzuetan, munduan zehar, regiotan, naziotan aplikatzeko. Bigarren proiektua izango da katedra, instituzionalki, 3 urte pasatu ondoren, irekiko dugu, osatuko dugu, eskaintza bat daukagu, Kolumbiako Unibertsitateak egindakoa, katedra lehendakari Agirre, sortzeko unibertsitate horretan. Eta nik uste dut oportunitate ditxela dela, geure herriarentzat eta geure herriarentzat ez ezi, baizik eta diasporarentzat. Angel eta biok egon gara, oin dela gitxi, boixen. Eta jakin badakigu, prest dagoela gure 8. alaba parte hartzeko.
proiektu hontan. Eta zentzorretan ipini dugu martxan, bigarren konzeptori, katedra, eta hirugarrena da Open Akademia. Eta Open Akademiari buruz apunte batzuk gaur eukitzeko. Lehenengo eta behin, zetarako Open Akademia, zetako ikasteko, iraganarekin ikasteko. Ez hipotekatzeko geure etorkizuna. Baina ikasteko, el que no sabe dónde viene, no sabe a dónde va, ikasi behar dugu. Gauzak egintzeko. Baina batez ere etorkizunari begira. Ipintzeko. Beste alde batetik, aumentar, aprovechar, difundir y usar el conocimiento. Jende asko eta asko daukagu, baliotzua, oso baliotzua. Begira, katedradun emeritua hemen. Izugarria, baina jente asko eta asko, dauzkagu 60 urtekin erretiratuta daudenak. Eta oso aprobetxagarriak. Zetako ezagutza elebatzeko igoteko gure gizartian. Eta beste alde batetik erabiltzeko ezagutza hori. Baina ez bakarrik unibertsitatean, baizik gizartean. Esaten duenean, gure gazten artean, 183 ikasketa medioak eta unibertsitarioak dituztela, bai, baina daukagu beste 120 ez daukatenak. Eta munduan agertzen da beste marginazio mota bat, la marginación del que no sabe, la marginación del no conectado. Eta hori ekidin, egin nahi dugu geure gizartean ideia horrekin. Eta beste alde batetik daukagun ikerketak munduan zehar zetarako, eztabaida berriak sortzeko, hemen egiten ari gerena, eztabaida berriak sortzeko, eta nola ez, hausnarketa kritikoa egiteko. Eta segurazki, hau da gauzarik garrantzitsuna. Begira, nik ipini nahi ditut, bi adibide. Ikusteko zeuek, nolakoa den eztabaida geure gizartean eta mediotan, hemen Euskadin ere, ez Espainian bakarrik, bi gauzei dagokionez. Lehenengo, identitatea eta etorkizunari dagokionez. Batzutan, guk esaten dugunean, geure bide propio egin behar dugula, pentsaten dugu, eta mediotan agertzen da, independentista hori, xenofobo, razista horrek esaten duna dela, baina ez munduak esaten duna. Hori ez da horrela. Begira, Stiglitzek, premio Nobel sariduna, esaten duna. Los países que más se aman globalistino, berriro diot, los que se hicieron cargo de su propio destino. Pues argi dugu. Hori egiten badugu, honeako, egiten ez badugu, txarreako. Eta, begira, gaina munduan gertatzen dena. Hemen duzue taula horretan, bakarrik zuk ikusteko, esaten dutenean, eske oso txikia zaete, zuek ze pentsaten duzue, eta gaina zeuen bide propioa egitea, baina hori ez da etorkizuna, baizik eta iragana, hemen duzue adibidez top 10, bakizu, munduko klasifikazioan lehenengo 10 postutan egoten direnak. Eta hemen duzue adibidez innovazion. Eta traduzko, Suiza, Suezia, United Kingdom, handia da, Holanda, United States, Estados Unidos, es grande, 2, Finlandia, Hong Kong, Singapur, Dinamarca, Irlanda. Zein da ondorioa? Top 10 horretan, 8 txikiak dira. Gure tamainukoak diela. Baina hori ikusten badugu gero, kompetitibitateari dagokionez gauza bera ikusten dugu, top 10 horretan 8 txikiak dira. Ikusten badugu talentuari dagokionez ikusten dugu gauza bera. Suiza, Singapur, Dinamarca, Suezia, Luxemburgo, Netherlands, hemen lehenengoa handia dena, United Kingdom, Finlandia, eta Islandia. Small is beautiful. Esaten zuen Schumacherrek 1973 urtean, lo pequeño es bonito. Lo pequeño está bakarrik bonito, sino poderoso. Se actúa en red colaborativa, en red cooperativa, con otras regiones y naciones del mundo. Eta esaten digutinean, es que joder, zergatik eskatzen duzu zeuen bide propioa eukitzea munduko plazan. Gero eta herri gitxiago dago, ez da? Herri gitxiago dago, bai, zuk uste duzu. Begira, hemen dago, ONU barrun, miembroak, kideak, zeintzu ziren, begira, sortu zenean, 1945 urtean, 11 kide izan ziren, bakizu azken informean zenbatien, begira, 2011 urtean, oain gehiago, 193 kide.
Baina beste batzuk esaten dute, bueno, hori bai, munduan zehar, mesedez, nahiko kuriosoa da, globalizatuta dagoen mundun, gero eta herri gitxiago ez, gero eta herri gehiago. Baina batzuk esaten digute, ez, baina nola eskatzea zeuen personalitate propioa eukitzea, Europarrean batasunean hori ba en contra de los tiempos, edo gaur esandakoa, porque soy europeo, porque soy europeo porque soy español, pues ni soy europeo porque soy vasco. Ta, ordun, begira, zer gertatzen da? Begira, 1914 urtean zenbat ziren, hoi herri, Europan, gero hori izan zen lehenengo guda mundiala hazi aurretik, gero etorri zen, begarren guda mundiala bukatu ondoren, zenbat ziren, 26, bai, hasi zen, ja, Europar Batasunaren proiektua, ordun, gero eta gitxiago, ez da? Gero eta gitxiago, bai ez, 57. Eta nik horregatik esaten dut, eta zagatik ez 2010 urteako, zagatik ez, onuren barrun, Eskozia, Flandes, Quebec, Katalunia, eta Basque Country. Pues hori ez dute erabakiko Madrilen edo Bruselasen, Bixik eta hemen. Gure esku dago. Aitzakirik ez, no nos dejan, no podemos, no, egiten ez badugu, no queremos, hori da, bakarrik, geure esku dago. Ta bigarren, bagixo, ez da bai da, baina eukiteko refleksio kritiko eukiteko, porque Europar Batasunean barrun ere, gero eta herri gehiago, ez gero eta herri gitxiago, Eta oso importantia da, agendan egotea. Eta hori, gere esku dago, ez behaien esku. Eta begira, gertatu dena adibidez, azken movimentu honekin, Kataluniako hauteskundeekin. Ikusi duzue emaitzen irakurketa, ikaragarria. Independentismoak badu, gehiengo da ez dutela botoen 50%, eta haiek ikusi gute nola gestionatu hori. Baina nola izan daiteke galdu egin dutela, eta ez dakiz eta patatin eta pataton. Bakizu, zeuek ikusi zue bakarrik segurazki Espainiako prensa. Eta geurea ere horregon da sartuta. Begira, más no consigue sus objetivos. Los independentistas retroceden 2 escaños y no llegan a la mitad de los votos. Cataluña no se quiere ir. Los independentistas ganan las elecciones y pierden su plebiscito. Amarga victoria. Mas mantiene el desafío pese a su rotundo fracaso electoral. Y la mayoría de los catalanes dice no a la independencia. Badakizu nola izan den kanpoan egindako tratamendua? Oso interesgarria da. Begira, esnarketa reflexibori sortarazteko, begira kanpoan, Le Monde, podrán los catalanes dirigirse hacia una secesión. Dice The New York Times, los separatistas, los partidos separatistas ganan la mayoría. Dice The Guardian, los separatistas ganan la elección y se plantean el votar a favor de la secesión. Financial Times dice que las elecciones catalanas suponen un enorme peligro para Madrid en relación con la independencia, o dicen que el Frankfurter Allgemeine que los separatistas están planteando un camino en términos democráticos de desobediencia civil. Dice Le Figaro en Francia que los independentistas son un reto para España. Esaten dute BBC que los independentistas ganan. Dice La República la victoria del separatismo y azken deia, The New York Timesek egindako deia, ni egon nintzanan joan den hastian, eta irakurri nun editoriala eta ikaragarria izan zen, editorialak esaten zuen, The Next Move for Catalans, el próximo movimiento para los catalanes, para la sociedad catalana. Eta eskatzen zuten, edo zioten, Espainiako gobernuari eta presidenteri zeo zer egiteko berehala. Bueno, ikusi duzue. Hau da, hausnarketa kritikoa egitea.
eta falta dugu gure artean zeo zer eukitzea. Bueno, hortik aurrera bukatzeko azken begirada honekin, bakizu, gizon honekin, oso kurioso, segurazki da nazioarteko panoraman, ez dakit, baina personajerik progresistena agertzen da, ez dakit, gero ikusiko dugu, hitzetatik ekintzetara, bakizu oso importantea dela hori ere, baina beak esaten du azken planteamiento batean, ez da, una globalización que enriquezca, es como un poliedro, todos unidos, pero cada cual conservando su identidad, baina beak esaten du hilago eta esaten du, la globalización malentendida, la actual, es como una esfera, todos los puntos son iguales, todos equidistantes del disyuntiva oso argia da. Ia zer nahi dugun, izatia, edo esfera, edo poliedro. Nik nahi duen poliedro izatia. Eta zeuek erabaki. Ahora bai, argi euki behar dugu, hori da berrikuntza, kreatibitatea, zer da? Besteek ikusten dutena ikustea, hori posiblea da. Lehen bakizu paradigma aldatu indela. Lehen zen, la falta de información era ausencia de información, ausencia de conocimiento. Gaur da alderantziz. Es la abundancia de información lo que supone la falta de conocimiento. Orduan, gakoa ez da besteek ikusten dutena ikustea. Eta besteek ikusten dutena ikustea eta beste gauza bat pentsatzea. Eta horretarako zein da gakoa? Begirada propioa eukitea, kultura ez badin bada. Eskerrik asko. Muy bien. Bueno, ensaio bat zan, eta pixka bat pasa, baina... Bai, bastante. Urrengorako bakizu, pixka bat. Urrengo izlariari utziko diogu orain, hitza, Jose Manuel Castells Artetxe bera, Bilbon jaioa, 1953an, administrazio zuzenbidean katedradun emeritua, lehen esan dugunez, Donostiako fakultatean eta Euskal Herriko Unibertsitatean idazkaritza nagusiko kide izan zen, zuzenbide fakultatean dekano 8 urtez, eta departamentuko zuzendari ere bai. Castells jauna, nahi duzunean? Eskerrik asko. Arratsaldeon denori. Voy a hacer un recorrido muy esquemático sobre el momento presente en materia autonómica y del derecho a decidir. En el tiempo previsto de 20 minutos, por lo tanto, moderadora, me avisas de alguna forma si me paso. Bueno, en primer lugar tengo que decir que si he venido aquí, por otras razones, es por la invitación del Lehendakari Ibarretxe, al que siempre he tenido un profundo afecto y admiración, y que espero que algún día coja la lanza y el Rocinante y se lance una nueva aventura aventurosa para el país. Espero. No es obligatorio, pero vamos, espero esa... Bueno, el siglo XXI, y no voy a ser demasiado prolijo porque creo que interesa la brevedad, asiste a lo largo del siglo a unas reorientaciones o cambios ciertamente cruciales, cambios no consolidados. En todo el planeta hay unas situaciones diversas de cambio, pero que tampoco tiene marcha atrás. De alguna manera asistimos a unas perspectivas nuevas, reformistas, de nuevos aires, y de alguna manera estamos en esta encrucijada muy diversa y muy importante. De alguna manera asistimos también a la superación del Tratado de Westfalia de 1648, que hace emerger a unos estados nuevos a través de monarquías absolutas y que van a recibir el baño de la Revolución Francesa, que, recogiendo a ese estado, digo, del siglo XVII, en el siglo XVIII va a aparecer el Estado unitario, el Estado de Derecho, el Estado de leyes. Bueno,
esto emerge hasta fechas bien recientes. Los sistemas de autonomía política después de la Segunda Guerra Mundial tienen una importancia fundamental, comenzando por la República Italiana y siguiendo con otra serie de países europeos, entre ellos España. Hay que señalar que tienen pasos positivos la emergencia de estas construcciones autonómicas de tipo político. Se montan unas instituciones nuevas, autonómicas, propias de la autonomía, unas suficiencias económicas que en el caso nuestro del concierto económico del Convenio Navarro suponen una manera de afrontar la situación ciertamente difícil económicamente en los años 80, hace ya mucho, pero vamos, es que gracias a ese concierto económico se consigue hacer frente a la práctica desaparición de la industria siderometalúrgica naval en la margen izquierda, una situación que tenemos que señalar que es beneficiosa para las autonomías políticas, pero bien pronto hay unas transformaciones en la dirección de convertir lo que es una autonomía política consolidada en lo que viene a ser el derecho a decidir, en primer lugar, y el derecho a la secesión, en segundo lugar. Todo ello prevalido de una situación clave que tiene lugar en un país, Canadá, Quebec, y a través de la solicitud de un informe del Tribunal Supremo canadiense se descubre que va a existir una aparición del reconocimiento a un posible derecho a decidir, al derecho a la secesión, pues a través de unas líneas políticas reconocidas por medio de un principio democrático. El principio democrático va a ser crucial en toda la Canadá cara a la aparición de estos derechos a decidir, y incluso se dice lo siguiente: nadie reconoce en las constituciones canadienses la independencia de una parte de este territorio, pero si hay una pregunta clara y además una mayoría clara, no hay más que reconocer lo que es las posturas independentistas, sin que eso signifique la independencia. Lo que habrá que reconocer para el futuro es efectivamente la aparición del derecho a la independencia, y que en el trasfondo está el reconocimiento y la negociación subsiguiente a ese derecho a reconocer. El derecho a reconocer su identidad propia aparece además con fuerza en la independencia, por ejemplo, de Kosovo, país apoyado en el derecho a la independencia por los Estados Unidos de Norteamérica, y, en segundo lugar, y con más tranquilidad, el derecho a la independencia en Montenegro, independencia también de Serbia, y que va a establecer algo novedoso, como son unos mínimos en cuanto al reconocimiento mínimo de un 50% del censo, y además un segundo reconocimiento, el reconocimiento de al menos un 55% del sufragio universal. Se crea así un nuevo paradigma en afrontar un sistema democrático de la pretensión secesionista. El ejemplo europeo más desarrollado, y voy a ser rápido también, es el supuesto escocés, que habla de manera decidida y falla en el último peldaño, en el momento del referéndum. Hay que decir que el paso crucial es el año 1998. De alguna manera, este año
es el del Scotland Act, en el que de alguna manera se crea el Parlamento escocés, se pasa por un referéndum que sale adelante, se prevale de la inexistencia de una constitución del Reino Unido, no hay una constitución escrita, y por último, también en un primer momento, en 1998, el Parlamento de Westminster tiene la soberanía clara y terminante a favor del Reino Unido. Vamos a asistir a partir de este año al inteligentísimo pragmatismo anglosajón. Las leyes son simplemente unas barreras salvables por la política, formulada a continuación, y ya siguiendo la pauta de lo que es la devolución de poderes a Escocia, se produce una ampliación en el año 2012 de ampliación de nuevos poderes para el gobierno escocés. Hay que señalar que la ampliación de la devolución de poderes se hace a través de una mayoría absoluta, porque así lo es el Partido Nacionalista Escocés, que de un diputado en el Parlamento de Westminster en el año 2000 pasa a tener mayoría absoluta en el año 2012. Hay una frase que a mí siempre me ha encantado del Parlamento de Westminster y del gobierno británico. Dice, bueno, queremos seguir juntos, juntos, vamos, pero el gobierno escocés, dice el escrito del Parlamento británico, tiene otro punto de vista. Es así que posee el gobierno escocés una mayoría absoluta del Parlamento, luego habrá que negociar y tener en cuenta esa mayoría absoluta. De ahí que se admita, a través de una negociación de las instituciones del Reino Unido y de Escocia, y por medio del instrumento del referéndum, una posibilidad de llegar como requisitos del referéndum a una votación, a un referéndum legal, equitativo y decisivo. Incluso se proclama la independencia por el gobierno escocés. Dentro del documento, hubo bastantes documentos del gobierno escocés. La independencia significa, según uno de sus escritos, que las decisiones sobre lo que ocurre en Escocia y para Escocia son todas adoptadas por el pueblo que posee los intereses por Escocia, esto es, el pueblo que vive, trabaja y educa a su familia en Escocia. Sobre el referéndum acerca de la secesión, va a ser la resolución de un problema político planteado por las instituciones escocesas. De alguna manera, desde la política, se resuelve políticamente el problema escocés y de ahí se llega, por lo tanto, a una constitución escocesa después de que pase adelante el referéndum, se triunfa el voto afirmativo. Curiosamente, es una independencia light, porque el jefe de Estado es la reina de Inglaterra, la reina del Reino Unido, es la jefa de Estado también de Escocia, es también, de alguna manera, la moneda de la libra esterlina, como también perteneciente a Escocia, es también la defensa como una defensa británica que engloba a los países que conforman el Reino Unido. Pero curiosamente también hay un momento, y no digo en los momentos finales de la negociación, sino un momento anterior, en el que de alguna manera se asiste a nuevos poderes, a
de la devolución de nuevos poderes por parte del gobierno británico. No a una reconcentración de poderes, como podía ser ante la derrota del sí, sino a tener más poderes en caso de victoria del no. Y así sucede que con una fuerte mayoría de más de 10 puntos gana el no frente a la masa unionista, que consigue salir adelante con el 55%. ¿Se acaba todo en este referéndum? Pues hay que decir que no. El final no significa el proceso anterior. Va a haber elecciones el 7 de mayo del 2015, en el que de alguna manera el gobierno escocés abandona la posibilidad de un nuevo referéndum, lo aplaza, no se preocupa del tema, pero sin embargo va a ser ese gobierno el que va a luchar por una ampliación de poderes, por la defensa del estado de bienestar, por más reivindicaciones de este tipo, desde luego no por recortes, y ahí se cierra, y estamos hablando de este mismo año, se cierra la situación. Con cambios, porque ganan por mayoría absoluta los conservadores, los liberales pierden rotundamente, en Escocia prácticamente desaparecen, y el Partido Nacionalista Escocés llega a tener hasta un 50% de los votos, 5% más de los que tenía anteriormente, y 56 de los 59 escaños en el Parlamento de Westminster, lo cual es una gran mayoría. Asistimos así a una situación de indecisión. Se mejora financieramente al gobierno escocés y se asiste a una determinación de la situación sin que, de algún modo, estemos de acuerdo en una situación clara. No se sabe muy bien si se va a avanzar por la separación, aunque digamos que sí está latente esa posibilidad. El otro sistema al que asistimos es el del sistema autonómico español. Tiene, a partir del 2003, una vida propia y fuerte en el desarrollo autonómico hacia la independencia. En fin, aquí está el protagonista de la situación, por lo tanto, yo voy a apartarme de seguir este plano, que es también importante. Cataluña sí que cuenta con una situación nueva. El paso es evidente entre la autonomía y la independencia. La autonomía queda aparcada. Se produce el agotamiento del Estatuto de Autonomía de 1979. Se avanza también por un nuevo estatuto en el año 2006 para Cataluña y se asiste a una cerrazón de las instituciones de las instituciones unionistas, de las instituciones contra el gobierno, contra lo que es los catalanes. Se produce una recentralización de las competencias, aquí sí, se pasa a avanzar en lo que es la autonomía política y, desde luego, lo que es evidente y sintomático es que la Constitución se erige como la barrera infranqueable para avanzar más seriamente en lo que puede ser la independencia. El Gobierno, el Parlamento, el Tribunal Supremo y, sobre todo, el Tribunal Constitucional van a cerrar filas a favor del no avance hacia la separación. Es curioso porque el Tribunal Constitucional en los años 80 pues había abierto unos caminos bastante avanzados y, desde luego, no decisivos en cuanto a la autonomía política. De algún modo, es este Tribunal Constitucional el que va a hacer desaparecer a la LOAPA. Algunos recordarán de lo que es esta ley orgánica de descentralización del proceso autonómico y, bueno, pues con toda naturalidad
se llega a una situación de finalización. Bueno, esto es en el 5 de agosto del 1983, pero a partir de 1990 ya está clarísimo que un Tribunal Constitucional va a actuar de una manera clara y contundente contra los sentimientos de independencia de las autoridades catalanas. Hay una primera consulta alternativa, que es prohibida por las instituciones europeas y que va a finalizar con una orden, la instancia por el Gobierno central al fiscal general del Estado para presentar una querella contra el presidente de la Generalitat y 2 de sus miembros del Gobierno, y que va a significar el punto final clarísimo en ese momento de lo que es la independencia como tal. Hay una institución, el llamado Consejo por la Transición Nacional, cuyo presidente es un ilustre profesor de Derecho Constitucional, Pou i Viver, va a intentar superar los límites constitucionales a través de la política y a través también de la supremacía del principio democrático. Pero, a pesar de esa situación, ante la no negociación por parte de las instituciones centrales se bloquea, y estamos hablando ya de este año, bloquea totalmente el avance en cualquier dirección. Es evidente que se pretende resucitar la decisión de la Corte Suprema de Canadá con el principio democrático y dentro de un Estado de Derecho. El Estado de Derecho no quiere decir que no se avance por la afirmación del principio de legalidad. Se trata de regular de forma aperturista un instrumento de democracia directa, de regularlo, como es el referéndum. Se pretende entrar en negociaciones, no jugar con la Unión Europea, y bueno, pues hay países como Suiza que no están dentro de la Unión Europea y no pasa absolutamente nada. Y se trata, por lo tanto, de llegar a alcanzar unos modelos flexibles y adaptables. Se trata de una necesidad perentoria, de un constitucionalismo útil, tal como proclaman 2 ilustres juristas, Miguel Herrero Rodríguez Miñón y Ernest Lluch, para una convivencia dúctil. Convivencia dúctil que significa que, de alguna manera, se consigue llegar a acuerdos políticos negociados y recuperar, por lo tanto, la ductilidad de la... Bueno, es una esperanza que se consiga avanzar en esta ductilidad. Se trata de intentarlo, por lo menos, y yo finalizaría con un autor, Joaquín Tornos Mas, catedrático de Derecho Administrativo, de alguna manera, bueno, es un hombre que defiende lo que es la autonomía política, defiende como hincha al Español, lo cual no impide que exista otro partido no político, sino de fútbol. Bien, pues según esta persona, se trata de alguna manera de conseguir alternativas al inmovilismo y la confrontación para solucionar de algún modo el conflicto catalán. De algún modo se esboza esta necesidad de llegar a soluciones pactadas, negociadas, para incluso tratar de llegar también a fórmulas de consenso por la independencia. Bueno, con esto concluyo. Vale. Vale.
Bueno, muy bien, se ha acotado muy bien al tiempo, Vale. Vamos mejorando. Angel, orain zure txanda. Angel Oiarbide, uste dut denok ezagutzen duzuela, Urretxun jaioa, 1974an. Ofizioz arkitekto teknikoa da bera, baina adreiluak eta zurak hartu eta eraikuntza egiteari utzi eta beste erabateko eraikuntzan dabil orain, dakizuenez, gure eskuko bozemale eta nazio munduko kide. Bazurea daitz, Angel. Bueno, atxaldeon. Bueno, nire gaurko hitzaldi izango da bi helburu izango ditu. Batetik gure esku dagoen izaera esplikatzea eta bestetik gure helburue esplikatzea, ezta. Herri hontan dinamika asko eta egitasmo asko sortu die beti gorako, ezta, eta txikitik handirako, ezta. Bueno, honoko hau horietakoa da, ezta. Nun 2007 urtean sortzen dan 2000 biztanleko herri txiki baten Idiazabal izenekoa, ezta. Karo, baina 2007 urtea eta 2015 urtea bi urte ezberdin die, eta kontestu ez esanik ez, ezta. Nik definitu barbako bano 2007 urtea izango litzeke, bueno, berriz ere beste bake prozesu frustratu baten ondorengo egoeran geunden, ezta. Nun herritarrak etxipenean, nora ezean, eta ardi galdu bezala gebiltzen, ezta. Jo, nik usten da hori baina okerragoa zala berriz ere zai. Zai noiz 3, 4, 7, 6 lagun, ez da inungo monastegitako gelatan elkartu eta adosten zuten gu guztiok hainbeste merezi gendun etorkizun oparo hori, ez da. Herritarrak zai. Zai eta gaina bakoitza bere txokora, bere getora, bere trintxerara, ez da. Bueno, baina zorionez, garai hartan bazeuden arnasunek edo oasi txikiak, ez da. Eta Idiazabalen bazte hon bat. Eta zan bertako herri kirol taldea, ez da. Nun behintzat Idiazabako anistasun sensibilitate politiko guztiak han bazeuden, ez da. Eta gure habitat naturala zan, Idiazabal, Goierri, Euskal Herrien aritzea, ez da. Herri kirola sustatzen, ez da. Baina, bueno, sortu ginuzten aukerak gure habitatik kanpo juteko, ez da. Eskozira, ez da. Eta gu eskoziteaz gauza hondik ez genekion, bueno, garrantzitsuna bai, ez da. Bertan ere herri kirola gehien zituztela, ez da. Eta jun etorriko zerbait sortzeko mun ginela, ez da. Baina ikusi egin duen 2007 urtean hauteskunde batzuk izan zirela Eskozin, eta 15 urten laboristak egon ondoren, lehen da biziko aldiz, Scottish National Party irazten dula diputatu bat gehiagoatik, ez da. Bueno, besteip, ez da. Baina gaina gobernu minorin hartu eta esaten du 2010 urten erreferendum bat ingo da eskoziarrek galetzeko bere etorkizuneta, ez da. Kontxo horrek ia pixkat harritzen gaitu, ez da. Eta ia eskema guztik hausten dizkigu hori, gobernu bate hori plazaratzek ez Londresen, ez erresumatun eta ez Eskozin, ez arazo, ez problema eta ez konflikto, ez da. Eta hori bazan guretzako zientzia fikzion pixkat, ez da. Zergatik hemen, horren beste sufrimentu sorraraztena izan gatazka baten muinean zion gaia zan, eta hemendik ordut herriat zion gizarte baten etzan ez arazo, ez problema eta ez konflikto, ez da. Beraz, guk Eskoziako bidei horri zentzu bat ematea pentsatu genduen eta hango ikaskaiak hemen txertatzen saiatzea, ez da. Zati, hango gizartaz ezer gutxi jakinda, dudik ez genduken, hangotaz asko ikasteko izango gendula gai baldin bazienan olako gaiak heldutasun horretan tratatzeko, ezta. Baina nola hasten da guzti hau 2007 urteko egoera horretan, ezta? Bueno, dinamika honek aurretik nazio mundua izaneko dinamika horrek 2007 urtetik 2012 urtera iritsi izan horrek mugarri ezberdinak izan zion, ezta? Mugarritako bat esango genduke izan zela 2008 urten. Idiazabal festatan urtarrien frontoi guztiek gainezka zeola eta Idiazabalgo bi espektro politiko, bi familia politikon ordezkari izan zitezken bi pertsonak, Asier eta Mielmari,
dinamika aurkezten hasi zienen, ez da. Idiazabalen eskema guztik hausi ziren, eta langa guztik irik ziren, ez da. Zer, Idiazabaldarra zai geunden, horrelako argazki baten zai geunden, ez da. Eta bi pertsona horiek, ikonok bihurtu zienak, zilegitasuna ematen zioten, bermea ematen zioten, Idiazabaldarrai, eremu berri hortan elkarrekin pausoak emateko, ez da. Eremu berri, birgena, eta gerora ikusi dan bezala, emankorra, ez da. 2 urte aritu ginen, jun etorri horik eginez Eskozia, ea ze ikasten genduen, da ea ze ekartzen genduen, ez da. Adibide txoba sortu arte, ez da. Eta esate genduen, kontxo, 2000 biztanleko herri batek eredutxo egin balin badu, zer egin dezakegu 30.000 laguneko eskualde batek, ez da? Baina nola egiten dan hori? Bueno, Igartzako manifestue aitzaki hartuta, Goierrin, 33 pertsona esanguratsu sinatu zutenen manifestu hori, 33 pertsona horik izan ziren, Goierritarrak hainbeste urtetan desiatzen den argazki hori eskaini zigutenak, ez da? Eta 33 pertsona horik bermea ematen ziguten Goierritarrei, eremu berri horretan pausoak elkarrekin emateko, ez da? Beste mugarri bat izan zen 2011 urtea, nun Goierriko 18 alkatek autodeterminazio eskubidea manifestua sinatu zuten Itsasondon. 80 urte lehenago, 1991an, Itsasondoko udaleko ordezkarik egin zuten gixan, ez da? Eta beste mugarri bat izan zen 2012 urten ziklo izten dela, eta izan zen, gure txispa, ez da? Esan dezakegu Goierritarran dinamika honen 8.000koa, ez da? Zala gazta zati bat, ez da? Dokumentala. Zergatik txispa bat, ez da? Guk ikusten genduen orduan, Euskal Gizartea zehola, udan basoa goten dan bezala, lehor inda, nahiko dela pospoloa gota denak su hartzeko, horrela ese ikusten genduen Euskal Gizartea, ez da? Eta esaten genduen, gai balin bagea, ilusiozko txispa bat, era egoki baten, modu egoki, eta gaina haizek alde izan ezkeo, gai izan gintezke Euskal Herrian ilusiozko zute bat sortzeko, ez da? Eta txispa horrek bere txinpartak sortu zituen eta bere eragina izan zuen, ez da? Bueno, baina 5 urte hauetan zer lortu zen? Herritar dinamika honek zer lortu zuen, ez da? Batetik lortu zuen Eskoziko maila ezberdinetako jendekin kriston harremanak lortzea, ez da? Lortu gendun, Goierriko herritarrak, lortu gendun Eskoziako ministroan asesore politikon, zazpialdiz honea ekartzea, ez da? Xabier Solano bezala, ez da? Lortu gendun, Eskoziako ekonomiko ministro oia, Jim Mather, lagunein eta honea ekartzea hemengo eragile ezberdinekin partekatzeko, ez da? Lortu gendun, hemengo instituzio, Goierriko instituzio eta Eskoziko Highlandsago, Eskoziko Goierriko instituzioen arteko uztarketa biden jartzeko, ez da? Lortu gendun, eskualdeko bi enpresak, nun kontinente ezberdinetan Goierriz aparte badituzten plantak, bereintzako erakargarri zien gune ekonomikok eskaintzeko, ez da? Baina hori baino garrantzitsukoa izan zen, gai izan ginela Goierritarrak, urruntzen gindun gai bat, topagune bihurtu eta elkarlana sustatzeko, ez da? Eta 5 urteko epen, haizek kontra zien garai batzutan adibidetxo bat sortzeko, ez da? Eta gure hausnarketa zen, kontxo, 30.000 laguneko eremu batek hori egiteko gai izan balin bagea, zer egin dezakeu, Euskal Herri mailan amankomuneko oinarri bat jarri, eta herritarrak pausoak elkarrekin ematen hasten balin bagea. Gaineko erdoi hori kendu eta juntatan olioztatzen balin badeu makina guzti hau, zer egiteko gai izan gintezken? Pentsatzekin bakarrik, emozionatzen ginen, eta emozionatzen gara, ez da? Eta adibide horrekin 2013 urten haitu ginen eragile pila batena junez, ez da? Ea interesante izango litzaken Euskal Herri mailan horrelako zerbait sortzea, ez da? Egon ginen enpresarekin, egon ginen alderdi ezberdinekin, sindikatukin, unibertsitateekin, eta lehendakari hoiekin baita ere, ez da? Eta denak esaten ziguten, bai, interesanta litzeke, ez da? Baina noski, 2013 urten nola ez, Euskal Herritarrak izanik, duken urgentzik, ez da? Beti urgentzitan gabiltzelako, ez da? 2010 urten, Eskoziarrak ez zuten egin, erreferendune eskerrak, nahiko paineletan geunden, garai hartan, ez da? Ez zuten egin, zati Eskoziko parlamentun gutxiengoa zien, baina 2011 urten gehiengo absolutua lortu zuten,
eta Erresuma Batuko gobernukin paktatu ondoren, ja, erabakizuten 2014 urteko udazkenen erreferendum egin bartzutela, ez da. Eta guk hori ikusten gendun mugarri historikoa bezala, ez da. Zergatik, 20. mende hontako superpotentzi bat, Erresuma Batu edan bezala, era eredugarri horretan, bere eremu bati, libreki, bere estorkizune erabakitzen ustea, guretzako hori izan hainbesteko adibidea, seguro geundela adibide hortatik aurrea, mundu mailan estatu batek bere pedigri demokratiko eukitzeko izango zon exigentzia, askoz ez zorrotzago izango zala, adibide hortatik atzea baino, ez da. Eta guk nola egin, han sortzen aizien da sortuko zen inertzi hori gure gizarten eragiteko, ez da. Bueno, esaten gendun, kontxo, itxaso zabal baten, itxasontzi batek aurre aiteko, beharrezko don bezala, oial sendo eta zabal bat, haizearen indarrak bertan eragin eta aurre aiteko, horixe ezan guk Euskal Herrin gizarten egiteko helburua gendukena, ez da. Euskal gizartea, oinarritik alik eta zabalen, alik eta koloretsuen, alik eta sendoen josi, iparretik zetozkiun haize demokratikorik gure gizarten eragin, eta posizio batera eramateko, ez da. Bueno, eta sortu zen, gure esku dago, 2013ko ekaina 8 aurkeztu zen. Horretarako eta horregatik. Sinistuta genduelako herri honetan, sensibilitate politiko ezberdin dago jendea, gai ginela elkarrekin pausok emateko. Eta gai baino gehiago, beharra gendukela elkarrekin pausok emateko, ez da? Aman komuniko oinarri baten, 3 puntutan definitu gendula. Herri bagara, herritarron garaia da, eta erabakitzeko eskubidea daukagu, ez da? Eta erronka bat jarri gendun. Eta erronka hori, erronka oso handi izan zen, urte bete egiteko. Zergatik jarri gendun erronka handie? Noski, erronka handik nahitan sekula santan elkartu ezkean jendekin elkartu, sekula santan elkartu ezkean jendekin elkarrana sustatu, elkarre zautu, eta elkargin pausok ematea, ez da. Kurioso izan zen, tokatu zitan beste kide askokin batea herri proiektu aurkeztea, ez da. Eta ju nintzen herri guztita berdin esaten ziaten. Bazparea abisatu ikentziaten hasieran, ez da. Bueno, jakintzazu, herri hau, herri zai edala, Eta esaten, hostias, bueno, jakintzazu, herri guztietan berdin esaten. Ez, hau bereziki da zai, ez da. Pentsauzazu, ze losa da hori, ze losa mentala da hori, ez da. Ze lortu zen, urte hortan ze lortu zen dinamika honekin. Lortu zen, herritan elkar ezautu, zubiak eraiki, elkarrana sustatu, konplizideak sortu, errezerok gainditu, saretu, josi, hainbeste alditan aitzen den hori bizikidetza, bizikidetza praktika eramatea, ez da. Eta handik urtebetea, 2014ko ekaina 8, ikusi gendun, gai ginela herri hontan, sensibilitate politiko ezberdin dago jendea, elkarrekin pausok emateko. Eta hori baino garrantzitsuko herritarra ikusi gendun, gaitasuna gendukela eta daukagula eragiteko, ez da. Hori bukatu zen 2014 urten, eta gure esku dago bere ikastu urtea seitu zen 2014 eta 2015 bitarten, ez da. Norabide berdinan, ez da, josten. Josten, alik eta kolore gehieneko gizarte hori, josten, topagune hori guk irudikatzen dauna hautesontzi batekin, topagune hori eraikitzeko, ez da. Sensibilitate politiko guztin topagune hori eraikitzeko, ez da. 2013 urtea esan dut, sortu zala, o aurkeztu zala gure esku dago, ez da. Ez da, iguatuko zate, baina 2013 urtea urte oso euritsua izan zen. Eta esan ziguten, esplikatu ziguten, meteorologo batek esan zuen, herri hontan, ziklo euritsuk izate omen dia 30 urtez behin. Gertatu omen zan, 1953. Gertatu omen zan, 1983, goatuko zate, Woldek eta noski bat tokatzen zan, 2013 urten, ez da. Naturak bere ziklok ditu. Eta natura bere ziklo ditu bezala, pertsonak eta herri gure ziklo naturalak ditugu. Eta nahi iruditzen zaik, zikloak uina balin badie, gaudela ziklo baten hasieran, ez da. Ziklo hori, uin hori ez da altxatzen hasten, ez da. Eta gehiago esango nuke, nik uste ziklo baten hasieran gaudela, ez hasiera bat hasi dalako, baizik da zar bat amaitu dalako, ez da. Eta perspektiba ematen balima dugu pixka bat, bueno, goazen aurreko ziklo hasiera, 50, 60 hamarkada,
nun herri hontan sortzen dien zurrunbilo batzuk, nun sortzen dien inertzi batzuk, nun sortzen dien kooperatibak, ikastolak, euskal kulturgintzan suspertzea eta herritarren aktibazioa eta horrek sortzen duen olatun aparrak, iristen zaizkigu gaur egun arte, ez da? Eta ni bezalako askok, bizi izan gea, aberatsan seme alabak bezala, ez da? Errentatatik. Gaur une badaude kooperatiba, hori oen dela 20 urte sortu zituen. Baina gaur une badaude, ikastola, baina hori oen dela 50 urte sortu zituzten. Baina gaur une badaude korrika, hori denak oen dela 50 urte sortu zituzten. Galdera da, 21. mende hontako euskal herritarrak zer eiken nahi gea, guri iritsi zaigun bezalako balore, adibide, referentziorik hemendik 50 urte iritsi ditezen. Eta zer eiken nahi gea, guk hainbeste miresten, eta baloratzen, eta eskertzen deun garai hartako protagonistak, hemendik 50 urtea, zeintzu die klabek, orduan, uin bat sortzeko? Asko ongo die, nik bat esangoet, ardurak. Ez gezurrik esango, norbean etxeko lana beste batek egiten nahi mitu, hoi da alibio bat, hoi da gozada, dasiera baten. Baina horrek bere ondorio ditu. Epe motz batea, zure benetako gaitasuna zeintzu dien, ahaztea pasatzen zea. Urrena pasatzen zea, zure benetako gaitasuna zeintzu dien, ez sinistea, eta azkenekoa da dependiente bihurtzea, ez da. Eta nahi iruditzen zait, urte gehiagitxo, urte luze gehiagitxo jarrera horretan, ez da. Aurreko ziklo hasieran jarrera horrekin posible izango litzeke ereduk, ikastolak, kooperatibak, referentzi guzti horik sortzea, zai ez da. Referentzik, askotan iruditzen zait, gabiltzela baita ere, pixkat, umezurtz xamar ez da, herri bezala ez da. Eskoziarrak irten ziren da, kontxo, Eskoziara jongo ginen, ez da. Katalanak irten dira, osea, katalanak, ez da. Urrena flamenkok irtengo dira eta hautzkaldea jongo gea, ez da. Referentzi bila, adibide bila, eredu bila, kanpora, ez da. Kanpotik izango ginuzteke erantzun guztik bezala, ez da. Eta nik ez da yoga ekiten, baina entzun dut jogak gure galdera guztin erantzunek gure baitan daudela esaten dola, ez da. Kanpora begiratu partez, barrura begitu behar dela, ez da. Eta iruditzen zait litzai gukela gaizki etorriko komunidade bezala, kolektibo bezala, horrelako bidai interno bat, barrura begirako bat egitea, ez da. Zate guk ere sortu ditugu, ez orain, historian zehar mundu mailan erreferentzik izan dien, eta erreferentzizko gauzak kanpotik ala hartu gaituztenak, ez da. Eta oso urrutea junbe, eta jake demokrazia hitzeien egean, demokrazia parte hartzaien organizaziotan, bai enpresatan, bai industrien, bai hezkuntzan ikastolak bezala mundu mailan erreferentzi bihurtu ditugu. Eta zergatik ez ditugu bertako asmatu deun ereduetako klabek gizarteratzen saiatzen. Balore kooperatiborik gizarten txertatzen, balore kooperatiborik printzipio demokratikoarekin uztartzen. Organizazio horik, espiritu kooperatibista biziri duten organizazio horik, bertako kideak dira, beraien zuzendaritza hautatzen dutena. Bertako kideak dira, norabide, kolektiboaren norabidea eligitzen dutenak. Zuzendaritza horrek aldiz, bete beharra duke, norabide horik horrela egiten dira, ez da. Zuzendaritza horrek, partaidetza sustatu behar doki den artean. Eta zuzendaritza horrek, informazioa, apostuak nola digozten eta gauza nola digozten, ematen diez da. Eta ekuazio horrek emaitza bat ematen du. Implikazio gehiago eta partaidetza gehiago, ez da. Beste edozein sistemakin konparatuta baino, ez da. Nik hori adibidetza jartzetenen jende atzu esatit, hombre, hostia, erra esan dek. Osea, normala implikatzea, normala partaidetza sustatzea, berena, beraiena dek, implikatuko ez dieba, kontxo. Eta norena da denona ez balin bada herri bat edo nazio bat? Norena da herri bat edo nazio bat, bertako herritarrena ez balin bada? Guk, organizazio handi honetan, guk aukeratzen dugu gure zuzendaritza. Egie da, gero baloratzen duenen gizarte bezala, batetik 10 puntu ematen diunen, 5 ateatzen dunak, baten batek ateatzen balin badu, kapitan general, ez da? Puntuak eta horrekin posible izango litzeke organizazio hau zuzentzea? Zai ez da?
Organizazio handi honetan zuzendaritzak formatzen gaitunen helburu da gu informauta sentitzea. Zati hemen, informazioa informatzeko ez da. Hemengo diru komun, gu daukeun kontu komun hortako dirun informazioa badaukagu hemen duten bezala. Hemen organizazio honetan sentitzen gea ekipoko parteide, ekipo hontako engranajeko pieza klabe bezala sentitzen gea. Ez da. Eta nork du horren ardura orduan ez da? Jo, bani dudik ez edeien. Organizazio hontako akzionistak, organizazio hontako kideak, herritarrak, iruditzen zetela askotan, aztu gehala zein dan gure papela guzti hontan. Iruditzen zaigula ez dakiz zeinentzako egala lanen, ez dakiz zeinentzako zein enpresa pribatuntzako egala, hau gurea da. Gure akzio zatie daukeu beste guzti bezala hemen, akzioa, eskubidea eta bete beharrak. Eta segurazki akzio horren jabe jakitun egiten gean momentun, emango da ofetik oneako klik hori ez da. Perspektiba. Helburuok zenbateko nivela daukan, alako perspektiba, proportzion dijoa. Lehen esan eta Asier eta Mielmari ez da, Idiazabalen 2008 urten frontoian jarri zienen Mielmari eta Asier, frontoiko guztik bagenekiun bi pertsone hortan, horien artean etzeola ze ikusik. Bi mundu diferente ziela, bi bloke diferente ziela mundu guztik genekiun, da nik usten dut eake jakitun ziela ez da. Hombre, bazeuden detailetxo batzuk ez da, bik eskola berdina jundako ziren, baina, bueno, hori detaile ziren. Bueno, bik kuadria berdineko die, baina, bueno, bike hobi antzeko dituzun, etzekula ze ikusi gen arten ez da. Eta hori izan perspektiba ez da. Segurazki perspektiba hori, o kamera hori, o foko hori, Idiazabaldik, penintxula ibirikoa ikusten dela, jarri ezkeo, eta bi izaldar horien diferentzik aztertzen hasiko gaineke, kontxo, kontuatuko gaineke, diferentzi baino, antzekotasunek gehiago dituztela ez da. Eta foko hori, o kamera hori, ia espaziora ioko agenduke eta mundu ikusiko agenduke, eta bi izaldar txiki horik esaten duten ezberdintasunek aztertzen hasiko gaineke, nehar gurea sartuko litzeguke ez da. Pentsatzen zeintzu dien. Beraz, helburuk haundiak balin badira, gauzak dudik ez dago, hemen ez dago beste eskapaturik, elkarrekin behar dituko egin ez da. Eta zer da gure esku dago orduan ez da? Gure esku dago da adostasun eta elkarlan eremu bat. Eta hori ez du gure esku dagok sortu. Nola sortuko zuen ba gure eskuagok? Hori bat zeon, eske hori gabe ez ginek eritxiko herri bezala 21. mende honetara. Gu bezalako herri txikik behartuta gaude, amankomuniko oinarri bat jarrita elkarrekin bultzaiteko horretara iristeik ez da. Baina egie da, kultura bat izan deula o barneratu deula, nun detaiatzen, osea, profesionaltu gean, bata besten arteko diferentzik resaltatzen, ez da? Eta ahaztu gean, bata bestekiko dauzken antzekotasunek, ez da? Nik askotan esatet, periodikotan azaltzen daba, bi argazkia identiko, zeintzu die 7 diferentzik, ez da? Bueno, ez dut esango lehen bebizikoa. Baina, seguro, Euskal Herritarren bat, mundu mailan txapelketa egingo litzeke, Euskal Herritarren batek, podiumea seguro egingo zula, ez da? Gea profesionalak, ez da? Baina mundu mailan txapelketa egingo litzeke bi argazkioen arteko antzekotasuna zeintzu dien, azkenetariko gehatuko ginen, ez da? Nik bi alaba ditut, eta ez dut 100% esango, enaiz arriskauko. Baina 100% hemen gauden gurason guztik, ez dut 100% esango, bai 99,99 klabe berdinek esaten dizkio gure seme alabai. Nere alabak launeken lasarretzen diene esaten diet, saiar bastu zazue, inorrez baztertu, zuri egitea gustatzen etzaizun hori beste ezein ez da. Klabe horik, gure altxorrei esaten dizkon klabe horik, gizarten, heldun arten,
aplikatuko baginuzteke, ze nibelea iritsiko gineke. Eta euskal politika gintzan txertatuko balitzeke klabeok, ze dimensio irikidilko balitzeke. Ze ligatan jokatuko genduke ez da, ze nibela hartuko genduke ez da. Lehen esan dut, zubiak eraiki konpliziak sortu ez da. Zubiak eraiki zergatik, bueno, gure belaunaldi, zubi puskatu asko iritsi zitzaizkigun. Eta guk ere, beste horren beste puskatuko ginuzten, gure belaunaldikok. Baina arduratsu balin bagea, arduragabekeri bat izango litzeke, zubi puskatu horik, gure ondoren goi, konpondu ezaten ustea. Gure ardura da, zubi horik josi, eraiki, eta bai guretzako eta bai gure etorkizuneako eskaintzea ez da, arduraz jokatzea ez da. Hasi naiz esanez, nire buru izango zela hitzaldi honetan bi helburu ez da, bat gure eskuan izaera eta bestea helburua ez da. Bagoain helduko diot honi, eta zer hobeto, nik usten dut, ipui batek definitzen dula ez da. Ipui hau da, zurie da, Etiopia, Afrika inguru hortako tribu etnia bat. Eta hori kontatzen du, omen zion, Sabanan, barekain da, eta kriston gozekin ez da. Eta nun ikusten ditun, Sabana erdin, hartalde bat, eta, kontxo, saiatu bardepa harbatzea ez da. Abitzen da korrikan, eta, kontxo, hartaldea kontuatzen daren lehoia datorrela, iesi hasten di ez da. Joalako baten harrapatzen do, lehoia ez da. Lehoiak harrapatzen do, ardi ez da, barkatu. Eta hiltzen do, baina esfortzu hortan, erditzen do, eta bea lehoia hiliken da ez da. Eta dokumentaletan ikusiko zen duen, depredadorea gozez daunen, denak iesi biltzen di ez da. Behin lehoiak, antilopek, zebrak, kirafak, denak ez da. Hiltzanen lehoia, eta ja, arrisku getzonen hartalek zein zon, berriz bildu zan, eta han seitu zon belarra jaten ez da. Eta lehoi txiki jaio berri horrek oixe ikusi, adibidetzat, eta zer ingo zon bat, hori eredu eta adibidetzat hartu ez da. Eta urte pasazien, eta lehoi horrek eakin batea hazi eta ez izan ez da. Eta ze itzen zun ez, lehoi harrek ez da, ardik egiten duena ez, belarra jan, kejau, enpresariok ez dakize, politikok ez dakize, sindikatuok, ardi bat zan ez da, ez zon gehiago eskatzeik ez da. Urte pasazien da bat zeon benditontor baten, lehoi heldu bat deskantsatzen ez da. Eta nun ikusten don Sabana erdin, lehoi batentzako izan daiken argazki indignantena ez da. Hau da, Sabana erdin, kriston hartaldea belarra jaten, eta hartalden erdin, lehoi nerabe hori ere belarra jaten ez da. Kontxo, indignantea ez, nola posible ez da. Alako baten jaisten da benditontorretik korrika bizi baten, eta hartalde kontuatzen danen lehoia datorrela iesi azizien, baita lehoiare, ardi bat, hiltz bat, hiltzen do, hartzen do beste lehoia, eta esaten dugu, oin jantzazu, ostia. Nola jangoepa ez, ne arreba, kanibalismo, ostia, nola ingoepa hori ez da. Nio, dola probatuta guztau, haragei probatuta guztau, eta azkenen dena jan. Esan zion, oain horru iten ikasi barrezu. Lehoiak hola horru iten deu, eta abreintzazu, eta eta ostia, hola ez da. Saiatu, azken irten zekon barruko horru hori ez da, eta heldu zion lepazurretik, eamantzon errekara, eta errekan udek ispilu itentziola esan zion. Bueno, zuriek, esaten du, pertsonak, barruko horru hori ateatzen deunen, dala gizaki kontzientzie hartzen deunen. Zer gehan jakiten deunen. Eta esaten du baita ere, bizigela gorputz impersonaletan ez da. Hau da, usten deula gauz bat gehala, ondorioz, olako jarre daukula, baina benetan gehana guk usten deuna asko zea aberatsagoa gehala ez da.
zer da gure esku dago? Ikusle izatetik protagonista izatea pasatzea. Ikusle izatetik gure bizitzetako protagonistak izatea pasatzea. Eta guzti hontan, politena eta ederrena da, hori gure esku dagola. Eskerrik asko. Ba, iritsi da Isabel Olanoren txanda. Isabel, argazki batzuk ikusi ditugu ezagutuko zenitun, ez? Horko asko eta asko. Hemen daudenen batzuk ere bai beren buruk, ez? Noski, egozkueko zea oporretan junginena, eta gaina egu famili guztia junginen, negizona eta guzti. Han etxe bat dagoen Jesusen parienten batzuk gine edo, eta danak egon ginen. Eta gogoratzen naiz gau baten, lo egiten genuen koltsoi bat, oain baino beto neoni, koltsoi baten gainen lurren. Eta gue Jose Sobrari kontu hau zan zerbait larrie. Bonbila aldi batea eta bestea zebilela. Eta nahi itzian zer esan, nahi ez nintzen konturau, altxau zan, eta katun batzuk egogan baran ote ziltzen, eta ez errez, eta harreketzon gehiolo ikintzatek, gure kintzaren nume guztik, gure ardura pentsaren nume guztik. Eta horrengo izen jaike ginenen eta Jose kalea atea zanen, hago bizilaunek esan hemen zion. No se han enterado ustedes del terremoto de ayer? Eta, klaro, bert alduide zen edo Frantziko oso gertuko leku izan zala urrikar, bai. Bueno, Isabel Olano, zuk ere haue bezala esen merezi dezu aurkezpen bat, Isabel, edo gehiago.
ikasle izan dago. Angelo Jarbide bere ikasle izandakoa, bai. Eta oso potzik nago, nire berarekin. Ikasle ona omentzan gainera, ez? Oso txintxoa. Oso txintxoa. Eta emateu ala jarraitzen dula. Ala izangoa bai. Bueno, 1925ean jaioa, Beasainen, lehenik kontabilitatea ikasi zuen, Donostian, eta gero magisteritza, iruditu zitzaielako bazezakeela. Kontabilitatea bakarrik gutxi xamar eta magisteritzare ikasi zezakeela emakume honek. Eta bere ala hasi zen andereño, Aian, lehendabizi, Kostako Aian, eta gero Madarixan Azkoitiako auzo baten. Eta batez ere hemen dago, herri hontako ikastolako sortzaileetako bat izan zalako, herriko beste hainbat gurasokin batea, eta Paiza, tartean, orain errepasatuko du pixka bat bere historia. Eta hemen dago, aipatu dute hemen, nik uste dut, sinistuzulako euren esku zegoela, proiektura, eta hola ekin ziotela. Erronka handia zela seguru naiz garai hartan ikastola sortzea, baina hemen esan den bezala zenbat eta erronkak handiago batzutan hobe izaten da, eta horrela ateratzen dire proiektuak. Hasiko gara, 1975 hartan, hemengo hezkuntza pixka bat nola zeon kontatuz. Pentsatzen dut, garai hartan, erderazko irakaskuntza bakar-bakarri. Urte batzuk izan ziren, ez elizan, ez eskolan, eta ez kalen, euskeraz etzan iken. Gaina debekautatzen, urteetan debekautatzen. Pentsa, Juan José Iguain direktore zanak, San Martin nintzen, ere zerki himno berri bat sortu erazitzen, zatik berk asmautzen, lehen gok euskerazko zilako danak. Eta abestintzan, dana, euskal elizan, ezeten tokikotitan, erderaz. Dena erderaz. Etxea askotan ere bai, gurasok euskaldunek izan, eta umek erderaz ikasiko, osea ikasteko gogoa, ea pasatzikuen humilazioak eta ez ikustatioen umetan. Azizke, gurasoak, eak ikentzuen euskeraz. Ume irire euskeraz ikentzien. Baina umek erantzuten bat ziren erderaz, aztunez, baina umeken arten etxe barrun euskeraz, erderaz. Eta metik ikentzuen dana erderaz. Erderaz dena, giroa, kalean, eskolan ere bai, eta gainera eskolan gainera erderaz, eta gainera mutila-mutilekin, neskekin. Bai, hori bai. Eta hori Anderino Elbira Zipitrik izan zen, ikastolako mugimendu sortu zona, eta ure hasi zen, neskatek eta mutilek alkarrekin jartzen klasen. Eta zuri hemen, Beasainen, nola etorri zitzaizun ikastola sortzeko gogo, asmo hori, guraso batzuk inguratu zitzaizkizun, ezta? 5 guraso hasi zuen mugimendu hau. Okerrezpanau ziren Jose Txostofiaurre, Joan Agirre, Joan Erguin, Manolo Dorronsoro eta Carmelo Olano. 89 urte. Ze memoria. Ze memoria, Isabel. Eta hoi ikusita inguruko herrien azkaun adibidez oso ondo zijola ikastolea, pentsau zuen ere Beasainen zerbait egin beharra zegoela. Eta ni orduntxe karrera bukatuta, osea titula neuken, eta hasi nintzen oso egoera kaskarren. Baina oain esan duena, ekin da, indarrekin da, gogokin da, zezena jadarratik helduta esatean bezala, hartu, lana eta aurrea. Hori da intzen utena, ez da? Bai. Gogorarazi guzu pixkat nola hasi zineten. Zenbat ikasle, zenbat garai hartan? 5 urte zila, 25. 4 urteko bat, 4 urteko danak eta bat zion
4 urteko gehienak, baina bat zion 3 urteko. Eta esan dugu, gurasoaik izugarrizko meritu zuela, baina baita gu lanen hasi ginen, gela harta umek, juten zien umek ere. Sartu bertzen duen etxe, portala esaten dana, etxe karreran, eta jetxi bertzitun zen, zenbat, 12 eskilara ziren. Eta zen lokala, hemen egazita hau honen doblea, luzea, 2 etxe handi bizitzatako sotoa. Oain gara jekiongo dikal zainazion. 25 ume, egoera hortako lokala eta komunik gabe. Baina Isabelek bilatu zen soluzioa. Komunik gabe. Zeon habitazioa bai, bere ateta guzti, oso pribatu esan zegezun, baina nik etxetik ekarri non orduan aurren nitunik, eta orinal bat, eta baldea. Eta edade hortako umek, askoz ere errexiago ikentzuen orinalen, komunen baino. Orduan, orinaletik pasatzen non baldea egurdin nola azio katolikako lokalak zeren etxe bertan, etxe gure gainen, eta ikusten ziguten han komune eta ibiltzea. Han ustuzten non baldea, atxaldeako, hori egunero. Eta azten bukaeran, oinala balde barron sartu, eta etxea batenan. Ose, nire bolsoa, egoin esatik jobar, nire bolsoarekin juten nintzen etxea. Komuna soinen zenula. Egiakin da ondo zehatzen ditun, eta atzea aztelenen nire bolso politiarekin atzea eskola. Hori izan aldetako bat. Oso importantea, 4 eta 3 urteko umekin aizinetela kontutan hartuta. Eta materialik, bazen eukaten batetzen egongo materialik, ez? Eta euskeraz erakusteko gutxio. Orduan, Elbira Zipitrian zea itiken duen, txotxak, badie bat txotx zapalak. Eta txotxakin egin utzen bai izkik eta bai zenbakik. Eta aurra gero hasten zineneak idazten eta arkatzakein, egin maiuskulaz, izki handiz, eta errezitzen zitzaien, zaten nola txotxakein dana handiz iken zuten, dana lurren, por supuesto. Libururi bazenuten? Liburun bat bazeukazuen? Liburu, hasi berrintzatez, zeren Xabiertxo eta Martin Txelibitu, zan kartila txikie, letra zeana, eta gero Xabiertxo esan diana, beste liburu ikitzen, ez errez, inungo materialik etzekoen nukan. Potiokak, kanikak, matematikatako eta zehak iteko, eta txotxak. Eta inspekzio eta zeura erabat klandestinoa izango zen? Erabat ari zineten iskutun? Eta beti gainen, ez da? Gu hemen ginen Elizaren babesen, eta eskerrak horri. Baina ala ere etortzen ziren zeak. Eta gero, ja ez bakarrik hemen gendenen, eta ja karmelitatara pasata gendenen, zati urte batzuk ziren, baina hendik atzetik ibiltzen ziren, eta guardia zibile, urte baten. 2 aldiz bintzat bai juntzitzaigun, eta 2. aldiz festa batzutan, etxea juntzitzaizkian, bi. Eta nahi bildur ematen ziren, eman behar ninduela, nik eman behar nitula, erregistro bat inbertuela. Eskolan? Eskolan. Eta azpiko pixun, bizizan bestian derino bat. Eta esan nion, aizan, jungo alaiz nerekin, bai jungo nahunda, alabio junginen. Eta sartu ginen zeon, bastar baten, deporteko boltsa bat.
eta esan zian Guardia Civil horrek, haga usted el favor de mirar lo que hay ahí dentro. Eta esan nion, el que ha venido a registrar es usted, así es que ya puede mirar. Eta etxo metu. Gero etxe guztie miatzen juntzien, eta etxearre zeuken ganbarea. Eta ganbara iotzeko zeuken trampala. Trampala gure irikitzeko zehon maili bat. Mailaren gainen zile jarri, eta handik manejatzen zen. Eta, klaro, zea baten, ganbara baten, keharrea oten da. Tximinik orduan keharre asko botatzen zuen, eta keharrea, eta eskotzekin duten die. Orduan, trampala moitzen da, ibiltzen zeinen, zeren markak baeten. ¿Y qué son esas marcas que hay? Y yo no sé. Haga usted el subir, que ya le he dicho que a registrar ha venido usted. Así que nada. Ez zuen, ez poltsia miau zuen, eta ez zien ganbara hilo. Así que ez da gizerta etotzen. Umeekin ez zinen gogorra izango, ez da, Isabel? Umeekin ez zinela gogorra izango, ez? Umeekin ez zinela gogorra izango. Guardia Zibilekin bezala. Edo irakasle gogorra zinen. Honek izango izuen, hau. Eta beste gehiago egongo diemen, Ez nintzen gogorraz. Gustoko zenun gainea, lan hori. Lana, oso gustoko. Naiz eta ez materialik euki, naiz eta egoera miserablen eman behar klasek, ez da? Nuken ez errez. Eta ni Lazkaon initun praktikak. Urritik Gabonak arte. Eta gero hasi nintzen ni zean, abendun. Jesus, ni abendun. Urtarrilen. Guk hilbaltza esaten genien lehen, baina urtarrilen hori da. Eta... Aizinen esaten dirurik ere etzuk ez zuela. Etxein. Diruik ez, bai. Memoria baina ez eta... Ez, baina aizinen esaten Lazkaon eintzen itula, praktika moduko batzuk, eta... Initun, urritik kursua berritzea ziarte, Gabona pasata. Eta han egon nintzen ni, Andreino Maixabelekin initun praktikak. Eta izeren, ez dakit apaizetxea izan dakoa eozertzen, etxe lehen nauko etxe zabala, gela zeuken arrek, zorue, gaztina, egur, zabal, ilun hortakoa, gaina alfombrea zeukien, eta danak han borobilen eseita umeek, eta huitze derki. Egoera berdinen euken hemen. Bueno, baina alfombra lortu zen nun baitetik, ez? Diaz Martinezaiak jonitzenen. Eta galdetu nun alfombra borobil bat, eta ez da ginitzen mapetza balio zion. Eta etzion diruik, azizik etzion ure hostek. Eta lehen izaten ziren pasillotan alfombra tamaina ontakok, pasillo guztitan, luzeran. Ez da gizima metro ikarren etxun. Eta arekin moldatzen hon lauki oker bat, eta borobilera ez. Baina hane oten ziren esita. Bintzat porlanan gainen ez ziren eoten. Iaia zure seme alabak bezala zaintzen zen itun? Iaia. Seme alaban itun, ja. Eta gero izan hon, han ebilera bosturtea, bosgarrena. Eta oporrak hartu ginutzen Gabonetako, eta jaiozan 24. Eta zazpin eskola jonitzen behize. Así que oain, permisos de maternidad, eta... Lau seme alaba etxen, eta txekok ze komentatu zizuten senarrak eta ze esaten zuten eskolan hasteko kontuakin, ze hor badakite senarrak fabrikan izaten zitula puntuk edo zertzien? Jenden iritzie
hasi nitzenen lanen, esa aburrido, ¿a dónde? ¿En qué ha empezado esa? Enseñando euskera, por favor. Pero si el euskera, ¿qué? Si no vale nada, ¿a qué vais a enseñar euskera? Y además a José le quitarán los puntos en la fábrica. Zatik orduan, Andrek kanpo lanik izpazon, gizonezko izaten zuen plus bat. Eta plus hori zenbat izango dezan. Baina urek kendu ingo zien, da, aber, Hori da kanpotik esaten zizutena, Baina Joserik kendu zizkioten puntuk ala ez? Ni ez nahiz akordatzen, ni orduan ez nahiz akordatzen. Zu nahikoa lan bazen euken urrengo eguneko klaseak prestatzen eta aurrak... Gendun behar da, pasatzen ginen, gendukenak ginen. Eta egoera hori izan da, eta hainbeste gauza kontra izan da, Isabel, zer kemantzi zuen indarra aurrea egiteko? Euskera sartzea behar zainen. Zatik behar zaintzan oso erdaldune. Era bat erdaldune. Eta ia ba, eta nire poza hondik izan ditut mundu honetan. Baina horietako bat, izan zan, guia aiginen azten, eta behin bigela behar ginutzen egoiru. Eta nazionalak pasautzien loinazpea. Eta hemen gelditu zien zean udalitzeko eskolatan libre. Eta horre etorri ginen 3 gela. 2 hirugarren eta 2. bat uste dinela. Eta umeaik, Beasaingo plazan, euskeraz abesten eta itzeiten, bueno, ez da esaten nolako, ez ketzeate konturatzen. Ze poza. Haundie. Azten joan zineten, eta ekonomikoki ere beharra zeon, eta hor sortu zen kilometroen proiektuare, Beasainen lehendabiziko aldiz. Hori baino lehen, hala ere beste galdera bat, zuen gana juten ziren ikasle horiek eta zuen helburua zen euskera zabaltzea Beasainen, guraso denak euskaldunak zituzten, ala hasi ziren guraso erdaldun batzuk ere? Ume batzuk, etorri zitzaizkian erderaz bakarrik zekienak, aurrenengo taldekok. Eta gauza batzuk esaten zizkien, esate bateako komunea jo nahi bazuen, andereño mea gurea dauket, eta holako batzuk, eta holako zenbat. Baina ikasi zuen, Horrek gurasok etzekien batzuk. Horrek esan nahi do, herritarrak zuen proiektu hortan sinisten hasi ziela, ez? Zuei, era hortako babesa ematen zizueneako? Esan dizut, proiektu hori hasi zuela bost gizonek. Esan dizut hori, bai. Eta izenak denak esan dizkitu. Airi... Baina esan nahi dut, paperetan, hemen, eta ez da izen bat tokitan. Eta ni ez nahiz ezer. Aikasi ez palie? eta zuk segi ez bazenu? Bueno, beste bat etorriko zan. Baina idea ina izan zan. Bueno, baina zu segi zenun, orain dela 50 urte, eta egoera oso ezautu deu ze egoeratan hasi zinen, Isabel. Eta fedea izan zuela gurekin. Eta zulo hartaz, joten zien ume gaixo. Etzeuken ez jolaz lekuik, han enguztiean leku berdinen. Kilometroak, 1977, dirua behartzan, eta Erguinetako batek, Josu Erguinek, Garizon hori, Estados Unidos zitio. Han egin txala eta hemen ere, baina horko bileratan da ez nintzen sartu. Osea, nahiko neuken nik eskolak. Bilerak ikastolako neuskenen bai, eta gure ume deseatzen joten ziren, ni bilera joteko, bere atxiek iken ziren tortilla de patata jateko. Sobrazen ni baino behe jentzon. Bueno, bakoitzak berea.
Baina kilometroak ebai, hemen egin lehendabiziko aldiz, ekonomikoki sustengo pixka bat lortu, aurrera egiteko bidea. Gainera entzen, bazen eukaten Goierriko ikastolek elkarrekin harremanik. Ondie. Ene akordatzen nahi zonea bilera etortzen ziren, Izalokoa, Lazkaukoa, Lazkaukoa batzen, Atango Bigunea, eta bezain gok. Zatin Lazkaun ja martxan oso ondo zihozten, Lazkautik ez zinetortzen. Eta Donostiarrekin eta zabaltzen juntzineten, ala Goierriko martxa hontan gelditu zineten, eta bakoitzak ja gero bere bideari ekin zion. Ni bintzat hemen, bakizu lotura hundieneko nik etzen, beste librego zerenak ibiliko ziren, baina... Bueno, 50 urte pasadie, Isabel, eta zalantzaik ez dauket, etzela sekula damutu izango, behasaingo irakasle izatez. Baina, igual, bide hortan, ez zen momentun baten pentsatzen, zertako aigeagu hau egiten, hain besteko zailtasunek eta, hola... Sekuleta damutu. Ez, gaina pozein nau, indelanekin. Eta oraingo ikastolak, oraingo irakaskuntza, oraingo ikasleak, gurasoak, nola ikusten dituzu? Ezagin, nola ez den bizioin. Bueno, baina urte asko indituzu lan irakaskuntzan. Bukaerarako gauzak igual pixka bat aldatuko zien. Ikasleak, gurasoak, harremanak gurasoekiko. Ze garai hartan gurasoak oso konbentzituta edo bai, joan ziren zuen gana, ikastola, proiektu bat, elkarrekin eramateko, eta behar bada aktiboagok ziren orduko gurasok oraingo baino, edo nola ikusten duzu? Orduko parte asko hartzen zuten. Baina hain duko giztakin nik zer dakipa baino mea. Aspaldi aztuta zaude gauza horietaz, ez? 90 jubila unitzen. Pasau die, 90-tik 26. 25 urte jubila unitzela. Eta erresa egin zitzaizun bukatzea eta jubilazio hartzeko erabaki hori? Batek deseatu bazizidan. Ordu arte ez nun pentsau deiten, ez da burura etorrikek. Baina azkenengo kurso neukinon mutiko batek, Orduan gustu hasi zinen eta gustua bukatu zendun. Isabel Olano. Eskerrik asko. Bueno, urduri xamar etorri zea, baina oain ondo, ez da? Urduri xamar etorri zea, baina jazta. ni urduri jende artean ez dut sientimoik balio. Eskerrak, Bueno, 9 dira puntuan, gustora ontzea. Eta gustora zoaz. Oso gauza honak aintzun ditut eta guztuan. Bukatzera goazela alegia. Mila esker etorri zaten guztioi eta hor eserlekutan ikusiko zen ituzten hasieran badaudela esku horri batzuk, sustengoa emateko bai Open Akademiari eta bai gure eskudagori hartu esku horri hoiek. Eskerrik asko etortzeagatik eta hurrengo bat arte denoi.